Odei Domingo Mendiluze. Ongi etorri txapera. Odei magoa. Hoixe, hoixe. Eskerrik asko, eskerrik asko gonbidatzeagatik eta bueno, batez ere magiaritar tetxo bat bai, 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 ni nau aurtxo bat bezala edo halako, osea, harridura eta ondo pasatzeko pres baita ere, eh? Bueno, ida. Ea magia sortzen du gure elkarrizketarekin. Oida, magiako idaka politia ezta helduak txikiek izatera bueltatzen dira eta klitxe bat irudi baino egiten hola da. Bai, hori da. Adi egongo naiz. Bueno, txikitatik izan nahi omen zenuen magoa. Bai, eta ez dakit nondik dator. Pixkat, ni antzerki munduan hasi nintzen, bueno, ni oso teatreroan nintzen, txikia nintzela, beti ez da gezurrak esaten, baina bai, ba, klasean anekdota kontatzen da, dana handitzen nuen, danak exageratzen nuen, hiperbolera joten nintzen. Orduan, kirola ez nuen gustoko eta amak esan zuen, bueno, ba, eskolaz kanpo behintzat antzerkira sartuko dugu. Eta ni Iruñakoa naiz, orduan, Nafarroako antzerki eskolan, ba, kurtso batzuk arratsalde zeiten nituen, eta bai egun batean sei urte nituela, oporretan ez dakit non mago bat zegoen, hotelean, magiaiten, voluntario bat behar zuen, eta odei hor atera zen. Nire gurasoak harrituta zen ni oso lotxatik nintzen, eta nora dua. Eta bueno, hor egon nintzen, oso gaizki pasan nuen, gero negar egin nuen, logelan, ba, izan, jo, ez nintzen atera nahi, baina ez dakit zergatik atera nahi, ez da, baina urrengo gunean amari esan nion pixkatola, mago izan nahi dut, ez da, vale, horakat memorioen, amak izatea idola esan zen nuen, eta bai, eta gurasoak ez dakit zergatik serio hartu zuten, zen, bueno, nire akasle izan nahi nuen, suhiltzaile etapa izan nuen ere, ba, txikio, ez, bai, etapa asko ditugu, eta nik izan nituen. Baina sei urterekin mago izan nahi dut hori, amak serio hartu zuen, aitak ere bai, eta orduan, bueno, hasi ziren kutxa, magia kutxak erosten, magia borraso lakoak, bai. Gaur egun ja aurrek ez dute ezagutzen asko, ez? Magia borraso kontzeptu ez dakit ez derdan, baina bai, eta hola hasi zen pixkat kutxa horiekin, gero magia profesionala irakurtzen ikasten hasi nintzen, eta hortik, bueno, antzerki mundua, magia mundua uzartu ziren, eta gogoratzen etola egun bat garrantzitsua izan zela nintzat, ez dakitzen bat urte beratzi edo nitun, Iruñako Gaiarra antzokira jo nintzen amarekin magia ikustera, normalean antzerki ikustera joten ginean, eta egun horretan magia zegoen, eta ikuskizun ikaragarri bat gogoratzen dut. Aho zabalikatean nintzen hortikan, eta nola bai amari esan nion, ama nik hori egin nahi dut. Eta gutxiko gora bera hori egiten duen erantzekoa da, orduan, esan dezakegu bidea polita izan dela, lortu dela ametxo hori betetzea, baina hola izan zen nola esan nintzen pixkat, orduan, bueno, magia, antzerkia, bai, ez dakit, gaina gaur egun biak asko gustoko ditut, beraz. Biak gustartzen dituzu. Bai, orokoran kultura, ez da pixkat, bai, bida. Aha, eta nola deskribatuko zenuke, zer da zuretzat magia? Zer da magia? Bueno, lehenengo goza arte esteniko bat da. Magia leku askotan egin daiteke, baina baita antzoki handietako estenatokietan ere baliabide tekniko guztiak erabilita eta publiko handiak harritzeko ere bai. Magia entretenimendu oso berezia da. Beste disziplinekin alderatuta harritzearen puntu hori daukan bakarra da, ez bakarrik harridura momentu batean, baizik eta ba, ikuskizunak irauten duen denbora guztian, eta publikoari sentsazio oso bereziak transmititzen dion ba, kasu honetan arte eszenikoa. Orduan, nik uste dut magia zerbait oso desberdina dela, oso berezia, agian egon beharko luke, bueno, ez dakit, esplotatu egon beharko luke, badaka hortikan fama bat, ba, bueno, aurrentzako dela, bai, uste du jende askok, eta aurrentzako magia oso ona dago, bakarrik aurrentzako dana, baina magia orokorrean publiko guztirako da, familiarako da, bai aur bai helduentzat. Eta askotan gertatzen da, ez da, ba, nik ez dut inoiz magia ikusi zen horrentzako da, edo, ba, eskenik magia, bueno, jun egun batean zeren, benetan zerbait, bai, berezi da, eta nire kasuan bizitzeko modu bat da, baita ere azkenen gaur egun nire ogibidea da, eta egun osoan magian pentsatzen zaude. Oso gaztetarik hasi zinen, ja, pixka bat bidea urratzen, eta, ba, esan dezuna, ogibide bihurtzen, eta errezare zen izango. Bueno, Nikolain hogeita sei urte ditut, sei urterekin afizioa sortu zen, 11 urterekin magia profesionali irakurtzen hasi nintzen, liburut magia garrantzitsuena liburutan dago, bai, eta 11 urterekin esan dezakegu hori ezagutu nula eta hasi nintzela, eta ja 15-16 lehenengo emanaldiak egiten hasi nintzen, publiko aurrean. Bai, orduan, gaztetatik hasi nintzen, egia da, gazteazarenea, ba, bueno, segun ze gauzak egitea dituzu, orain ikusten duzu perspektibak egiten esatezu, joe, nola egiten nun olakoa, ez da? Baina beste batzu da esaten esatu dela, joe, ba, gaizki ez zeuden eta batzuko egiten jarraitzen dut, orduan, baina gazte zarenean bai zaila dela, zaila da ateak irekitzea, segun zetokitan konfidantza izatea, eta esatea, bueno, gaztea da, baina egiten duna fidagarria da, beti ikusten, konprobatzen, ez da, ez zola, modu
alokatu baten. Baino bai zaila dala gaztezena, eta oraindik orain, jaz nahi zelen gazte, baita segitu dela, baino. Oraindik gaztezea, bai, oraindik zaila da ate batzuk irekitzia, bai, oraindik ez dago posible lortzea, baino, bueno, pixkanak eta hori da baita erronka, ez da, modu positiboan hartuko dugu beti, bai. Gogoan dezu txikitan edo zein, ongi aterazitzei zu lehenengo trukoa? Jo, bai, nik gogoratzen dola nire lehenengo magia liburua izan nuenean, gogoratzen, bueno, Iruñan aspaldi magia denda bat zegoen oso txikia zela, Laporra ditzen zen. Eta jaitsi zuten, noski, ja, gaur egun olako gauzak bakarrikiria honditan, eta, bueno, komertzio txikia horrein dikane ez dago esango. Baina, nik gogoratzen, amarekin jo nintzen denda horretara, liburu bat erosi genuen, magia liburu bat, eta etxera jo nintzen liburu horrekin. Momentu super goxoa, gogoratzen, ilusioa hundikoa, etxera iristen nire lehenengo liburuekin irakurtzen, eta gogoratzen dola lehenengo trukua eginien gero gurasoei, hori ikasitako lehenengo trukua, eta nire usten nuen nintzala, bueno, nuen tamariz, ba, osea, ja, beira, liburu profesional bateko trukua egiten badakit. Ez dut gogoratzen ze truko zen, baina gogoratzen ilusio hori, eta agian hori kuriosuna da, ez da nola sentsazio hori geratu da nire barnean betirako, zen trukuak azkenean asko daude, baina nola bizitzen dezu, da agian interesgarrena, bain magoaren aldetik eta baita publikoan aldetik azken finean. Eta zuri ikuskizun bat, ez da, asten zarenean pentsatzen pixka bat, bueno, ikuskizun berri bat antolatuko da, nondik asten zera, nola da sormen prozesu hori? Bueno, sormen prozesua ez da inoiz gelditzen. Azkenin, hola goean magu askok, eta ni uste eta artista gehienek olakoa gehala, ez da, musikarik ere beti akorde berriak pentsatzen, letra berriak, gai berriak. Sortzen dela lehenko gauza ideiak dira, magia ideiak edo, bueno, trukuak esan gara, ez da, joku horiek. Askotan, paper denda batean zaude adibidez, arkatz bat ikustezu, eta esatezu, jo, ez politxea litzateke arkatz hau, boligrafo bihurtza putz batez. Tordan ez zentzia pentsatzen, nola lortu, nola egin, diseinatzen dezu, entxaiatzen dezu, eta izatean hor uste dezu artxibauta, eta beste idea batekin. Orduan, ikuskizun bat sortu behar dezunean, ikustezu ze ideiak hartu, zentzua dakaten ideiak erabili, ordu bateko ikuskiztunan ez dugu bost truku kartekin egingo, ez da, pixkat desbeniak izatea. Edo eta gai bati buruz jorratu nahi balin batzu, adibidez, azken ikuskiztunean, sentsazioak izan buru duena, teknologiari buruz egiten dugu, nola teknologia gure gizartean dago, eta bere alde honak eta txarrak aztertza ditugu. Familiei pixkat, ba, bueno, etxean hitz egitea ahalbideratzen dugu, ez da, askotan txikikin zaila da. Orduan, karo, ze ideiak sartu alditzakezu ikuskizun horretan gai horri buruz zeiteko, zentzua izatea, ez izatea apegote, forzao, ez baizketa. Orduan, dana batera juten den bidea da, luzea dana, baina, bueno, azkenen divertigarria, zen nik usan zait horretik honetan aritzen naiz, eta emaitza zentzua dakanean ikusten dezunean, ba, politxea da, zentzuaz balin badaka, ez da bat ere politxea, ez dugu gezturik esango. Beraz, inspirazioa toki guztietan eta edozein momentutan aurkitzen duzu. Klaro, bai, eta horregatik magia beti ikasten egotea garrantzitsua da. Beti ideia berriak ezagutzen, beste magok egiten dutena, ez kopiatzeko, ez da, pentsatu ere baizik eta erreferentziatza, ez? Hau, batzutan ideia bat sortzen zaizu eta ja egina dago, ba, ez da, interesatzen, edo, eta bai ideia, baino agian aurkezteko modua, edo publikoari zer transmititzen diozu, ba, desberdin izatea. Orduan, beti garrantzitsua da bagaje hori izatea, irakaskuntza hori atzean izatea, beti eguneratzen zen, beti gauza berriak agertzen dira. Eta orduan, estimulu bat jasotzen dezunean, bapatean, hori, pizten zaiztu bon bila, eta ideia hor pizten zaiztu, orduan, puzlea osatzen aiztena izatea, eta hor ikasitako ideiak, bapatean esatezu, erabilgarritasuna daka hemen, eta orduan, bueno, politia da puzle hori nola sortzen da. Baina batzu pentsatuko dute, ze ondo, ez da beti magia egiten, ze ondo, jiji, jaja, hori uso bat, hori ez dakizet, baina hor lan asko dago atzetik, hau da lan profesional bat dago atzetik, eta orduak eskaini behar zaizkiona. Bai, lan asko dago atzetik ikasten, esan bezala, beti irakurtzen, beste lagunekin hitz egiten, beste magokin, eta noskin txaio horietan, eta ofizina lanetan, ikuskizun badakan mila gauza inguru, koordinatu behar dira. Baina, bueno, azkenean, mago gutxe hongo dira, ez dakit bat egon den, magia gustatzen zaiona, eta magia lan egiten duna, ez da, nik uste azkenean, honetan egiten baldin bat zuen, gustatzen zaizulako da, komedian berdina, musikan, zirkuan, azkenean, orduan, nahiz eta batzutan, gogorra da, lan asko da, ordu asko dira, batzutan, guk ez dugu ezer berririk esango, ez da, aste burutan lan asko, astean zehar ere, baina aste burutan asko, orduan, lagunak festetan aritzen dienean, edo familia elkartzen dienean bafari bateago, bat zu estenatokian zaude, iritik kanpo, edo furgonetan gauez, so zortzi ordu errepiden egiten. Eta hoi ez da ikusten, baino, azkenin lan guztiek zerbait txarra dakate, eta nahiko zorte dakat nik mago naizela, eta ez da, behira.
zelako mila hogei bite daude hortikan benetan zaiak. Baina ez da, hor, igotzen zarenean, eskenatokira, zer sentitzen da, eta azten zenean? Bueno, urduritasuna beti dago, eta politia da hori, zen urduritasuna baita atentzioa izatea, arreta areagotzen du, baina, klaro, politia da batez ere, atzean indako lan guzti horren emaitza aurkezten dezulako, baita zuretzako froga bat da, ez da, esateko, joe, egin dudana balio du, jendearen txaloak, ez bakarrik txaloak, barrea, ere, ni komedia asko uzartzen, orduan, barrea ere hor egotea, eta politia da beti, gainera publiko oso desberdinak ditugu guri ikuskizunetan beti, eta politia da ikusti, nola leku batien hau funtzionatzen du, beste batean hau, ez da, hau, eta, orduan, azkenin, nire asko gustatzen zaidan zatia da, bai. Bueno, humorea aipatu duzu, ez da? Eta, bueno, magoak egia da, askotan batzuk, baina askotan lotzen dute, ez da? Magoa humorearekin, badira Espainiar Estatuan bat baino gehiago hori egiten duena, eta Mariza aipatu duzu, berak ere asko erabiltzen zuen. Baina, bueno, baita ere gaur egungo telebistan ikusten dian beste hain Piedrahita, eta, bueno, badaude batzuk egiten justenak. Zuretzat oso garrantzitsua da, ez da? Nik ikusi zaitut, eta humore pila bat erabiltzen duzu. Bai, garrantzitsua da, bueno, magia eta humorea oso ongi uztartzen dut dira. Posible da magia humorea gabe egitea, noski. Baina nire kasuan, esaten genuen magiak hori, harridura hori dakala propiotzat, ez da? Eta hori da garrantzitsuena, publikoa magia ikustera joaten duenean, humore eman aldiozu, dantza eman aldiozu, zirko eman aldiozu, baina garrantzitsuena harritzea da, ez? Baina, ja harrituta daudenean, gainera humorea sartzen baldin badiogu eta barri egiten baldin badute, esperientzia ja osatzen dugu, biribiltzen dugu, ez da? Azkenean, jendea antzokira joaten denean edo erriko plaza batera ikuskizun bat ikustera joaten denean, bere bizitzaz atera nahi du momentutxu bat, arazoak alde batera utzi, ea zer kontatzea jaten ikusi, eta orduan harridura eta barreakin ezinezkoa da esperientzia hori ez izatea. Orduan, ni beti saiatzen naiz hori, komediatik magia ateratzea, eta askotan magiatik komedia asko ateratzen da, zen egoera arraruak sortzen dira, barregarriak bai publikoaren zat, baita maguaren zat ere publikoaren erreakzioa dira, orduan hori esplotatu beharra dago askotan, eta horretaz baliatzen naiz bai. Eta ze izan behar duzu, mago batek zer izan behar du azkarragoa? Eskuak edo mingaina? Bueno, eguneko berrogeita marrean, ez da? Begutxe gora bera, bai, zeren magia oso garrantzitsua da, baina esan dugun bezala orain gidoia, eta ez bakarrik gidoia, baizik eta estenotokien dagazun presentzia aurkezten dezuna oso garrantzitsua da. Ez da, truku berdina hamar modutan egin daiteke, eta publikoak truku desberdin bezala atzeman dezake. Nik beti saiatzen naiz, toke dotoretsu bat ematen, baina beti humore kanaia pixka batekin, esaten zuen ez, bajar albarro pixka, publikoaren gandik urbil egotea, eta azkenen publikoak horrela gogoratzen du. Jo, harritu naiz, taztondo pasadet, eta hori da, bai trukuan oski, azkenen beskuekin bizkorezan bazta, baina keinua, gidoia, presentzen nola mugitzen zean, nola hitz egiten dezun, entonazio, bueno, mila gauza azkenen hor egon behar dira beti. Dana kontuan izan behar da. Azkenen, esate dute, ez dakit nork esan zuen, baina oso esaldi hona zen, magoak azken finean, magoen paper antzesten degun aktoreak, ea. Askotan paper berdina bizitza osoan zen, odei magoa badan moduan da, eta nik ez dut gaur odei magoa egiten, eta bihar Hamlet bat egiten, baina paper moduko bat da, orduan aktorek mila gauza dituzte kontuan, guk ere gauza horiek izan behar dugu kontuan. Eta beste dimensio bat ere ematen diozu, edo behintzat zure ikuskizunetan, ezitzailea, da magia ezitzailea. Klaro. Ezitzeko ere balio du, lau da. Bai, ohitu egin geha, eta oso ongi dago, magia ikustera, jende antzokira, plazara juten da, pertsona bat esendatuk ere gotzen da, eta bere poterea egira guztien ditu, ez da? Eta oso ongi dago, baina horretaz aparte magiak tresna komunikatibo bezala, komunikazio tresna bezala erabili dezakegu. Eta nik horretaz hartu nintzenean esan, jo, hori horrela lege bezala hartuta, nire legea, boli, arkatze zidatia borratzeko, baina hola hartuta, erabili dezakegu mezu bat iragartzeko adibidez. Eta guk, uraren sekretuak proiektu ezigarria ingurumenari buruzko ikuskizuna da, uraren defentsari buruz, aurrezte beharrari, kutsadurari eta bar, horri buruz egiten du. Eta magia da guk erabiltzen dugun elementu ezigarria. Truko batekin, sorpresa batekin, mezu bat helarazten baldin badugu, erlazioa duta dagona, errasago da aur batean, eta heldu batean noski, denbora gehiagoz memorian mantentzea. Hori lege bezala hartu eta esan dugu modun, hori proiektu hori sortu zen, ikastoletara juten dena eta oso ongi funtzionatzen duna. Batez ere, hori modu berri bat delako magia urkezteko eta baita bakasunetan uraren gaia jorratzeko. Gero sentsazioak antzokitara juntzen, teknologiarekin ere bai, horrekin aritzen geha. Gauza askotarako eta balio asko dauzkala magiak, ez da? Adibidez, truko berri bat, esaten zu, hau
haus egingo dut, hori menperatzeko zenba denbora edo zenbat aliz badago alako, zuk egunero egiten duzu trukoak saiatzen dituzu? Depende, batzutan ez, batzutan ba, ikuskizun berri bat sortzen aizean, bai hor joku berri horiek lantzen aizea, ba. Eta ez bakarrik jokua edo teknika, baita ba, gidoia eta transmititu dizun guzti hori. Bai. Teknika eta hartzean, segun ze joku, bai, joku batzuk ordu gutxitan, minutu gutxitan, esango nuke, egunetan edo astetan, izan ditzakezunak, eta beste batzuk agian urte batean, oraindik ez dakazu, baina agian batzutan ez teknikagatik, baita ere izan daiteke, baizik eta agian publiko horrean frogatzen duzu, eta ba ez dago beste nivel berdinean, edo eta zerbait falta zaio, ongi dago harritzen du, baina ez barrea ez dago, eta ba, orduan, juten zea jorratzen, probatzen, eta askotan ba, luzerako jun daiteke, bai, bai, bai. Eta bueno, horrik usi ditut, karta batzu dituzula, noski, hori? Noski, eta, nola ez, nola ez. Aber, magua izan da, ni nahiko nuke zu truko bat egitea. Zertxo baita egin beharko dugu, ez da? Zerbait, zerbait, bueno, percep... jolastera etorri gara. Iruzen bali mazizu ez bakarrik magia, pertsepzio jokoa ingo dugu. Baizuretzako, baita pantailan ikusten ari direnezako, zen pertsepzioa danok dakago, gutxi gora bera berdina. Lau kartekin egin gondegu eta zerbait simple gainera. Nik segundu batez kartak eskutatuko ditut, inork ez ikusteko, nik bati buelta eman diot, baina garrantzitsua da inork ez jakitea. Zuk ez dakizu zer, ez du begirat, ez du begirat. Zuk ez dakizu zer handi joa percepzio, oso kurioso da. Nik momentuz kartak erakusten ez baldin baitut, inork ez dakiz ze karta dagoen buelta emanda, hortaz gutxirako balio du. Nik kartak erakusten baldin baitut, danok percepzio berdina dakau. Denok dakigu zein dagoen buelta emanda, magia gutxi, baino, bueno, behintzat informazioa dakau. Bai, hori da. Behatzak laskatzen baldin baitugu, magia gertatzen da. Zuk hemen oso hurbil zaude eta ikusi ezakezu nola bapatean, karta guztien artetik zerbait aldatzen da eta zerbait ez dugu ulertzen, ezta? Kurioso da. Baina berriz behatzak laskatuta, kurioso izan daiteke zeren gezurra badiru diere, berriz ere zertxo bait gertatzen da, arrarua, ezta? Arrarua, zuantik benetan oso hurbil. Bai. Nola jolastu pertsepzioak? Bi alditan berdin egitea maldin bat dugu, hirugarrenean danok bat egitea zertatukoan. Behatzak laskatu eta laugarrenak bolta maldu. Obvio, ezta? Bai. Ez da inarrasa magia. Ez laugarrenari bolta eman behar diogu eskuarik. Baina kurioso da zeren, behatzak laskatu eta lauari bolta eman da, lauarekin batera bolta ematen dira. Hirua, bia eta bata ere. Dana, zure aurrean ikusten. Bai, nena aurrean ikusten ikusi. Baina itxon, nik esan dizut magia zaparte pertsepzio zala. Danok egon geha pendiente ea zein dago buruz gora, zein dago karta gora. Bai, hori da, hori da. Zu konturatu zea dibiez, ze kolorekua da karta atzetik? Ze kolorekua zein karta? Gorria, ona zea, ona zea, adi egon zea. Hagin etxan ere norbaite, bueno, konturatu da memoria ona. Baina zu konturatu zea dibiez karta atzetik markatuta zeudela? Ez. Bai, behir, adibidez, bata, as deiturikoa, atzetik markatuta zegoen A beltz batekin. Bai, ez ezu ikusi, bai, hortxe da. Bai, bigarrena, bitxuri batekin markatuta zegoen. Bai, baina, bia, ez zen gorria, urdina baizik. Edo, eta irugarrena, berdea zan lerro hori batekin iru puntu erdian. Ez ezu lertzen, nik erakuste ditu, olakoa, errasa. Eta laugarrena zan berde ez zen urdin, ez zen gorri, azkenekoa kolore guztitakoa zekan, eta lau behazitu esku batekin zegoen markatuta ikusten. Baina, nola iten dezu, ba, buena, nola iten dezu, hau nire, sudurren aurrean. Ikusten, magia! Ze hona, ze hona deiak, gelitu nahi? Gehio nahi dut, gero, gehio nahi dut, baina elkarrizketarek jarraitu behar da, ez da posiblea. Jope, ze hona txundituta gelitzen nahi, ze? Magiak alare badauzka, ez da? Esan dezu, hainbat klitxe eta estereotipo eta pixka bat horietatik ies egiten saiatzen zara zu. Bai, gainean ikustet, magiaren klitxei buruz pentsatzen hasten balin bagea, ez dala zaila, denok batean batera iritsiko gea, ezta, ba, emakumen paperatik hasita, nola gaur egun laguntzailearena janzkera berezi batekin esango dugu. Beti hori laguntzaileak eta sorginen mundura gehiago, ilusionismoaren mundura botata baino, gero gaine joten gea ba, materialetara, ez da? Beti hori untxiak, usoak, kapelak, kapak, beti frak hori janzkeran, ez da? Mila estereotipo dute. Eta apurtu beharra daude, noski. Gaur egun ja komedian estereotipoak apurtzen dira, komedia berriak agertzen dira, zirko kontemporaneo dakagu, zirko animalirik gabe dakagu, badakagu, dantza estilo berria, kontemporane, musika. Orduan magian berdina gertatzen da, eta hori aurkeztu behar dugu publikoari. Publiko asko guzti du, esan bezala, magia infantia dela, eta asko pentsatute magia zerbait zahartuta dela. Zahartuta dagoen disiplina dela, eta gurasoi gustatzen zitzaien kontua, baina ni orain gaztean, eta beste gauza bandei dio.
Bueno, ba, gaur egun agian estenatokian zigarrillo batekin eta magia arraro izan daiteke zentzu asko ez daka, baina bai telefonoak ere ditzakegu, smartphoneak, iPadak, holako elementuak, holakoekin. Orduan, gu jun behar geha gizartearen erritmora. Gizartea eraldatzen baldin badua, magia eraldatzen jun behar da, ezin geha aurreko modelotan gelditu, baina bai erabili, hau da klasikoak eguneratu ditzakegu, eta klasikoetaz baliatu gauza berriak sortzeko, bueno, horretan gabiltza, nik uste dut mago askok eta gehienak horretan godela. Bueno, esan dituzu, aipatu dituzu oraintxe, referentziak zeintzu dira zureak? Hor, Juan Tamariz agertu da. Bai, noski, ez dinez batekin gelditu. Bera, nik magia bi multzo honetan banatzen baldin badegu, nik uste dut, espero dut magia munduan danok akorde botea, bi multzotan banatzen baldin baditu, gongo ditzateke, estenatoki magia, estenatokitan publiko zabaletarako itxen dana, saloietan eta hurbileko magia, kartekin, jende gutxitarako, eta nik estenatoki magia egiten dut gehienetan, erreferente handiak ditu, noski, Lance Barton edo adibidez, Jeff McBride manipulazio kartekin manipulazio egiten zuen mago handia, baina hurbileko magia egiten dutenak, ez hau ikaragarri da. Osea, nik afizion moduan magia hori ikasten dut, gustatzen zaidalako, irakurtzen dut, praktikatzen dut, baina nik esaten dut nola arraio, osea, munduko oberenak inguruan ditugu, hurbil ditugu, eta nola arraio olako gauzak egitea mirari absolutua, magia kongresuetan ikuste dituzu, eta zaitu, ze letxe, nire aurrean gertatu da, eta ostras, orduan, erreferente pilo dira, eta hoi, nik uste dut, magia osasuntzu da gola demostratzen du, ez da, zen erreferente asko baldin badaude, hori da, seinale. Lan asko da gola esan nahi du, mago hon asko daudela, eta orduan, bueno, horrela jarraitzea denbora luzez, bai. Eta ze desberdintasun dago, esan duzu, bueno, magia guztientzak dela, eta zu publiko oso desberdina dago kasula, ez da? Aurrekin, aurren txundidura, beraien harridura, ze hori, benetazko hori ezagutuko zu, baina zen nahi goizaten duzu umekin, edo helduekin, edo zer dauka bakoitzak guztoko duzuna? Ba, bueno, nire publiko, gehiengo publikoa familiarra da. Gehienetan aurrak gurasoekin etortzen dira, baina gero proiektu zigarri hauetan adibidez, normalean aurrak bakarrik daude, gu eskolara juten garelako, eta oso polia da, aurren eremuan sartu, beraien lekuan, beraien lagunekin, taldean daude, eta zu berria zea bat baden horretan. Oso politia da, egia da, horretarako prestautako ikuskizuna dala. Ez du ikuskizuna, edo zein, kalean itxez du ikuskizuna horretarako balio. Baina oso politia da, asko eskertze dute aurrek, eta bere nintzat ere esperintza berezia da, bere tokian daudelako. Eta helduekin, ba normalen helduak bakarri dudenean, ekitaldi korporatibo dira, enpresa ekitaldiak eta olakoak, eta oso politia da ere bai, pertsonalizazio asko da goratzen, jokoak prestatzen dira, ba enpresaren izenarekin, eta hau egiten dezunean asko eskertzen da, baita, nik ezin dut aukeratu, aur, heldu publikoa, bai, danak etortzia, eta agian dibertigarrena, hoi da, familia publiko hori, familia publikoa ez duzan nahi bakarri familiarekin etorri altzeala, baizik, eta heldu kuadrilla bat zeate, magia dagoan zokian, jun ikustera ere bai, publiko familiarrerako da, hoi izan nahi du, heldu abaldin bat zea, ongi pasako dezula, baita ere, ez dezu zerraitik aurrekin jun behar, bakarrik disfrutatzeko, oza, orduan, ba, publiko oso zabala manejatzen dut, esatzen dut modun mota askotako publiko daude, baino ez dagoela preferentzia berezik. Ez danetatik hartzen duzu gustora. Eta, bueno, ez da ohikoena ere, ba, bueno, magia eta euskara ere uztartuta ikustea, ez dira mago euskaldun asko egongo dira, bat zuzuk ezagutuko dituzu, gero eta guk behar bada ez, ez da? Gelditzen dalako pixka bat eskutuago arte zenikoetan esan nahi dena, hori da. Ez dakit, zer nolako ezkontza? Hau da, ze izkuntza bera ere behar bada sortu egin behar duzuen momentu batzutan, esan duzu, behatzak liskatu, ezak, bueno, erabili behar duzu izkuntza bat ere propio magiarako, eta hori ere politia da, ez da? Bai, nik uste magia, edo zein izkuntza egin uztartuko ditek eta euskararekin bika egin uztartzea, noski, nik txikitatik magia euskaraz egiten dut, euskaraz eta gaztelaniaz, nik proiektu guztiak bi izkuntzetan ateatze ditut, ezin dut pentsatu proiektu bat bakarrik gaztelaniaz ateratzean, ez daka zentzurin izako bietan izan behar du, orduan, askotan, magia eta izkuntza eta euskara oso ongi uztartzen du, batzutan euskara eta publikoa ez du oso ongi uztartzen. Zena, askotan gertatzen da, segun sezonaldeetan, euskarazko ikuskizuna egin behar izana, publiko erdiak euskara ez daki, batzutan erdiak baino gehiago, jende asko harrituko agian esaten duanekin, baino hola gertatzen da. Eta, klaro, zuk antzerki obra bat ikuste ez du euskaraz dela eta ez zera juten zen esatezu zertako, nik ez dut ulertzen euskaraz baldin badakit. Baina magian ez daki zergatik pentsamendu bat dago da, magia da, ikusten da, ulertzen dut, jarraituko. Bai, ikusiko da. Segun ze gauzak, bai, noski joku musikala baldin bada edo oso bisuala baldin bada, bai. Baina askotan garapen bat ulertu behar da eta noski ez dugu esanen komedia ulertzeko, askotan komedia, batzutan egoera komedia da, baina batzutan testua da. Orduan, bueno, kasu horietan zaila da bultzatzea beste ritmo batera jun behar du ikuskizunak, ez da pixkanaka, baina
nire aldetikan arazorik ez, osea, euskara eta magia bikain uztartzea. Mm-hmm. Bai. Bueno, hainbat pasadizo gertatuko zitzaizkizun urte hauetan, ez dakit, bateren batola gogoan duzu, ez dakit hor geratu zaizuna, bueno, hau beti nire anekdotarioan hauixe kontatuko dut. Bai, da. Bai, bueno, bau bat oso txikitan, bai, 16 urte nituen astenaren nintzen, eta herri batera jo nintzen, ez dakit zerrira. Eta estenatoki bat zegoen, elkarte moduko batean, estenatoki finkoa, osea, bai. Benetakoa hor beti dagoena. Eta ez dakit zergatik ampliazioen buku bat egin zuten aurretikan, metro do terdi, bi metrokoa, baina esan ziaten kontu zen ezin da pixatu. Tabloi bat du dira, zukalbo batean pixatzen bali mazut, tabloia bestaletik igo, eta juten da. Ni pentsatzen nahi nintzen, orduan zertako jarri ez zuten. Baina, bueno, bisualki estenatoki handiago izateko, ez dakit. Bai. Baina, bueno, esan un bale, tira. Ke ba, ez eman aldi hasi eta egin ulenego gauza burra jun, eta maguaren desagerpen bizkorra hartu dan pam, hortzik, fa, ja, odei magua ez da, nik uste ez du la denbora eman ez da izena esateko ere, pam, bera, magua kaput eta resorte bat bezala, bum, agertu nintzen berriz, eta bum, arratsaldeon, kaixo, bueno. Ez da bezer gertatu, gero eman aldi gero bai gertatu zen horminio, baina eman aldi zen, jarritzen du, eta goratzen bat, goratzen oso hona izan zala, orain dela gutxi gainea, ikuskizun batean joko badakau, ikusle bat ateatzea eta eraztun bat eskatzen dio, normalean ezkontza eraztuna, bueno, sentiko politiagoa delako. Eta eraztun hori desagertzen da, gero bukaeran noski agertzen da, baina desagertzen denean ni jolaztet pixkat ideia, bueno, galdu dudalaren ideia, eta ez dakit non da hon, eta normalean publikoak broma bezala hartzen du, broma dela ulertzen du, ez da larritzen, nik horrekin komedia egiten dut, baina larritu pixka, zure eraztu nadala, ez daizu interesatzen, bueno, maitasun osko ez da ongo herritik, pixkat, egoera hori forzatu egitea zu, ez da? Baina behin, emakume bat ateratzen, bigen gogoratzen, emakume bat ateratzen nun, eraztuna desagertzen da, eta nik bere begiradan ikusten dut, aserre begiradan ikusten dut. Ez duen broma bat bezala ulertzen, ez duen magia bezala, desagertu da berdin zait, nun da honi eraztuna, eta sekuentzia hori luzea da, ez hor, zehamar minutuko sekuentzia da, eraztuna ez dala agertzen, broma batzuk egiten dira, bilatzen da eta ez dateratzen, eta bukatzen emanaldea kontatzen nire estenatoki laguntzaileak gauza bat ematera ateratzen momentu batean, buelta eman eta emakumeak esan ziola, esto de keba. Osea, aserre ez da momentan, baina aserre. Egia da jokoa bukatzean eraztun agertu zanean, bere aurpegia bikaina izan zala, probestu genuen aserre hori komedia egiteko, baina bukatzean izan zen, kolatu egin jazue, komo egin jazute hori, baina ze posible, eta oso ongi gelitzu zen, baina egia zen kuriosu izan zala, joia, aserre puza, ez ez du, jende gehienak ulertzen du, ez da ikuskizunaren parte dela, ez du interpretatzen duzu, baina bere egizatute, ja, bueno, desigo el rollo, ez da, venga, pixkatola. Eta benetan divertigarri izan zen, guretzako bintzat, desberdinia izan zen, ez gau deoitxuta horrela reakzioan atzera, eta bia, ongi egon zen, bai. Eta elkarrizketa bukatzeko, geratzi zaizu ametxik betetzeko? Bai, bueno, magia nire ogibidea beti izatea. Hori bada, hori bada. Renovatzen dihuan ametsa da, ez da, baina behintzat orain arte hola izan da, hola da orain, eta horrela, horretarako lanian jarraitzea, ez da, ezkenin ez da opari bat lana dagoatzean, eta, bueno, emaitza izaten jarraitzea. Eta, bueno, ametsak bai, proiektuak sortu, gero eta handiagoak, gero eta berritxuagoak, publikoa hor jarraitzea, hor dagoen publikoa eta berria bere ganatzea ere bai, eta bueno, gauza berriak aurkeztea azkenen, ez da, publikoak ere odimago ikusteta esatea, bueno, zerbait desberdina da, edo harritu nahi zongi pasade, eta hoi feedback hori jasotzen jarraitzea, bai, bai. Bueno, ba, ea betetzen den hori, denborak esango du, eta espero dugu horrela izatea. Eskerrik asko, odimagoa, plazer bat izan da, eta txundituta nago horrein dikan, karten truko erekin, mili esker. Zuei, gonbidapenagatik, eskerrik asko. Baito, bakao! Oso da. Inoiz trukoa agerian geratu zaiztu. Bai, noski. Baina hemen tablas deitzen diena da, eta saiatu gartzea pixeat egoera bideratzen, eta bueno, azkenean publikoak ez dakin nola bukatu behar duen, orduan beste bukaera bat ematen dioztu, baina bai. Zein da esan dizuten gauzarik xelebreena magoa zarela esan duzunean? Bueno, hau klasiko bada, baina magoa asko kau esan gute, zen askori izate gute. Magoa naiz, eta zertan egitea ez du lan. Zein truko ez zenuke inoiz egingo? Animalekin. Gaur egun ja, bueno, animalekin magia ja eginda asko eta jazta, nahiko. Beste magoen trukoak kopiatu dituzu inoiz? Aha, diabrua,
Bai, bai eta ez, erreferentziatzat hartzen dituzu, eta batez ere gaztean nintzenean izan zen. Mala, amabosta, amasei urterekin, hain gustoko zenun mago horren ideiak hartzen dituzu. Ja orain ez, baino baliozkoa da, jakiteko gero, analizatzen dezu, eta zergatik funtzionatzen zaio ideia, nola, eta zure truko propioa osatzen dezu, sortzen dezu, noski. Nor desagerraraziko zenuke, benetan, Bueno, politikan gehienak, eta ez da gendik, Gizartean bate honbat gehiago ere bai, baina... Adibideak etortzen zezkit, baina, bueno, misterioan utziko ditugu, misterioan. Zergatik dute magoek untxiekiko eta usuekiko obsesioa? Jakin nahiko nuke, Ez dakit, nik bistekak nahiago ditut, baina hola dirudi, historia nola izan da.